Artezale heldu eta gazte agurgarriok hementxe gaude berriz ere eskubegi sormen bizi saionetan eta gaur beran nor daukat nire ondoan, ba begira, betidanik ezagutzen duten persona bat eta bera eta bere familia ikarri estimatzen ditutenak, nire ondoan Jose Antonio Tehetxea. Tehetxea Pestegia. Eskerrik asko zure gonbidapenagatik eta zure usteagatik eskubegi sormen bizi zure etxera edo sartzera. Hemen gaude zure txokoan, hemen ikarrizko altxorrak ere badituzu, gaur erakusteko. Horiek ikusi baino lehen, pixkot ezagutu behar dugu nor den Jose Antonio Tehetxea. Zuberez lehesakarra zara? Lehesakakua, kaserio gillen borda. Eta amazazpi urtekin ate nintzen zemente rezolera lanera, han bi urte initun, eta gero handikan Donostira kostuzionera. Soldado joan bitartean, ana hitu nintzen. Soldado egin, emezertzi jabete, eta handikan entzen jera, eskin batin eta bestin. Beti lanin. Beti lanin. Kostuzioneko lanin. Ego familia etortzen eta dena eta ibertzen antzen jena. Bai, familia gainaz eta zazpi semea laba. Oita zazpi urtekin. Lehenbiziko semea? Lehenbiziko, karo. Oita zazpikin. Eta handik antzen jena, pues, lana eta lana eta lana. Ni beti lanin izotu zetu? Beti lanin? Ni, seguro. Beti denik lanin? Beti lanin. Beti lanin. Ni barkatzi gutxi izotu zetu zure? Barkatzi gutxi, beti lanin. Beti lanin. Eta bueno, hola pasatu da izela. Konstruzioni munduen erranduzula, Jose Antoniok, kantineo atera intzuen, ibar dinen? Bai, kantineo, neunek egin hon. Zeunek egin? Neunek ustu ikin hon, kantineo bat. Zazpi semea laba denak lanin patu zituen, denak lanin. Kantina ondila zen, lau plantega bat zituen eta ondila zen, eta, bueno, familia intzako egin nuen, eta, bueno, urte batzuk ate genuen bizitza ongi arekin, arekin eta kostuzinekin bile batin, dena bihazten, Dentan, dentan. Baina kostuzinekin egin zen, eta gero, ihandik eta balkazionik eta, bai, Ibardina. Ibardingo kantina horretan, ez? Zukaldin etxen zen, nire lan zukaldiko zera plantxa eta paellak itxen. Beira, dentarako balio behitzu? Bueno, balio dentako, salsetu benben bai. Bai, minion, dentako, izautu zetut, baita Andria eta seme alaba guzikiri hile emozten. Bai. Zukaldin beti, eta gainera Ibardin ere, restaurantea izautu zetut, han zukaldatzen, eta azte guzien zehar, konstruzionin lanin, zure enpresare bat zenukan. Karo, enpresa. Zake, dena. Oita bosturtez iduk nor, zatik egineko amat lagula lanin. Horregatik. Horik egin jo lau itxi horik. Bloki guziak. Horik, eta gero Don Esteban, eta, bueno, gero azkenikuko galle bidazoan han, bueno, denak. Lana indugu, igual irauzi ez daunez, bila guen. Lana eru ozala beti. Lana itzen. Lanen beti. Ni egi erratzen dut, ni ez dut txekula izautu sofan etzen da. Beti zerbait ere. Eta ni txekidenik, txikitatik edo, hemen ondu nahi, beti, zeren eta zure seme gaztina, Isak, nire adina da, eskolan elkarri biligera eta ezagutzen dugu denak. Bai, badakzu nik ezin jo gire gure behar. Bueno, nondik ganez? Ni garbi errandut, ni estima ondi ezetut zuri eta zure familiri, eta baitakin nolko persona zaten, jende honak, eta beti lanin eta beti inokin sartzen ez zaten personak. Bai, ez dut, inokin ez sekulan asertu, ez, baken. Inokin ere, ez hemen, ez kanpun. Ematen du garrontin Jose Luis Moreno aurkoztena, eh? Hori ez da, niretzat ez da egina hori. Asertzi inorek enta. Jalegua eta horretekan, beti eskapo ikendu. Beti eskapo. Zut nahi. Ze bolita, ze ongi. Takit, nire horako nahiz da, bueno. Bai, normalin bere burua edo lanin edo... Bai... Kontzen duena, denbora gutxizatzen du bertzinetik solasteko eta... Bai, eta gero, pues bueno, albaldi modot zerbatxeregin, laguntzeko norbatxeregin, pues egin txoko gauzak. Bai, hori ere badaket.
Predak, bai. Hori zuten lan behar, zetik anezta bueno, ez da hongi. Nori intiozun eta hori, jakin dut azuk ere baita horrekin. Nire handoin familik hori, bueno. Seguro bai. Jo, hori zuten lan behar. Ez. Ez hori ez hori. Ez du bali jore erratia. Ongina, ongina dago. Ongina dago. Eta ja nahiko da horrekin. Hori ez. Zu, Jose Antonio. Hor da gola eta... Hori da. Norbe, ongi egiten duelekan batek badaki ongi indula eta hor geratzen da, taketxo. Zu, hortikan aparte, ikusi duzu zer nolako motutxun Jose Antonio gemen atzin, noiz hasi zera? Hauek pixko moldatzen edo, zar berritzen edo... Moldatzen hasi nintzen, irurret eta beretzi urteko jubilatu nintzen. Bai. Bostu zirretik. Bai. Eta hasi nintzen orduan, jo, horren denbora pasatzeko, gizten denbora, ezin ez egon, ari bertuzte bat egin beti, eta orduan, horren dela ama bostuzte, pues, pentsatzu. Eta, bueno, lehenbiziko bat, gero bestia, eta venga, leina. Zu beti denik izan duzera motozalea edo lehenbiziko erostun motua gainera, hemen duzu baitere, lehenbiziko erositakoa? Motu erosin hon, oita bat urtekin. Ja. Lehen karneta edo hogeita bat urte arte zintzen izan? Motue lehenbizik erosi eta handik egin biru jaten burun karneta ateri eta soldado nago da. Soldado hemen bera nintzen hon? Soldado nago ikan erosi nuen motua. Ordu nork egiten antzen hori? Soldado eska egiten nahi zelikan motu erosi hori? Inork ez? Zer izan entzen? Zena izan. Horregatik, lehenbizikutik izan entzen. Nik soldado joateko beti horretzen naiz. Soldado joateko nikion dirua txatua, ogoita maoz mila peseta. Orduz, zisten dirua zen. Eta, iru hilagote kampamentu egin, berara etorri, eta, jo, dirua gastatu noran buizko bat, eta motu horre bale izekin, ogoita bi mila peseta. Teletxea joan, eta toma. Erostun motua. Errantziten, oan ikan, beti horretzen, joan teletxea. Izatu zen hon? Ez, nik ez. Ez nire izatu ez. Ekin atxatzen izatu. Bueno, a ber, nola inbestu pagatu eta gauzak eta gauzak. Nola pagatu? Ni nola. Diruki. Zu inoiz, deus pagatu zu izango benikan diru inoiz ez. Dena. Diruki, ba ez ez, kondizionek edo, plazuk edo zain ez. Ez, diur zuri harrikan, tori diru. Arritxua. Maritxe goite egiten dut, hartu motu eta matxa. Ze majo, ze ongi. Osa, que soldado eskan ere... Eta jakin gabe motu nibitzen, jakin gabe. Nekin motu nibitzen. Handikan hilagote batzora, ateri izan nuen karneta. Ateri izan karneta, bai. Ateri izan karneta, eta, bueno, handik entzen jera, gau mitzertzen mitxe. Eta soldado eskan zinelikan ere, ahertu gomen zinen, motukin, eta kapitaina edo zer, rano bentzizuen, abert, motuna nundik antzen nuen zugu edo zer, ez? Ba, kapitanak, egun batin gainera, sobertu zen ahitzen gen, iru txelatko kampamentuun, txelatko bidea hortan, hori zerreiri eda. Bai, bai, bai. Horta zen kampamento bat. Eta deitu zuten, kapitanare, eta deitu zuten, baziela pakete batzuko bat. Bai. Kontrabantuko nabaitik altxatukan, bi hori iru pakete, hola kaja batzu. Bai. Eta errantzetek abetela, bueno, prepara la moto, vamos a ir a... Eso, bizan ondeia zen, Bai. Zekin 1,90 hori zen zen. Ja. Beñardo eta agarani txioak bizitzen gondio pizu. Bai, oin goreian. Bizan ondila. Bai. Bigote bat egin, andaluza, vamos a ir a eso. Eta jo ginen biliko. Horan motu... Motu horren gaini. Horren gaini. Zampaldi honen manentzio. Motu ez dakit nola joan entzio. Eta joan ginera eta zer eta horren. Handik hasi zen. Han egin zuten galdera horiek, nik motu erre nondik nola nuen ere bizitia eta gau. Ja, jakitxiko nola... Jakitxika bez, baina nek zekin edo hau asuntu hau kontrolantuko. Aber, zertan ibili zen hori erosteko. Atxatu zituen nik antes. Hori esplikatorioan eta, bueno, jo, kontengel ikizu. Ja, errantzen niolikan, diru hori lortu zenuela lan eginta, orduan ja lasai gelditu zen dutena. Baina, nik onela eta onela eintotu lan, onela bizitzen aiz, eta orduan, konforme. Ja, konforme gelditu zen. Aiz, konforme. Zure lehenbiziko motua, hor goian dagoen hori? Hori. Ze moto da hori? Guzi zigolo. Guzi zigolo. Horrekin hasi zinen, Andrea jekin togarela? Bera. Ordu nik adizko historia. Nire hasi era bizilean aztakit, bitxartin izan dut duzera. Biziketa bat, no, bineo gaiekun duzera. Hori izan duzen orduan zure hasi era eta zure... Hasi era dena hori izan, hori izan, hori.
horrekin bi urte nituen. Moto horrekin bi urte? Bi urte nituen, igual 40.000 kilometro da nituen. Ah, bai, Claro, egunero lanera? Ez ez, orduz, lehenbiziko urte bat gehiago soldado hemen. Ja. Baina egunero motokin bolteka. Ja. Hemen kapitana zen, gasolina maitzen zetan. Bai. Gasolina sartu eta gaztatzen zen berriz sartu. Berriz. Hori lehen da bizikoa. Eta bigarren motu haizu, joan gara pixkana ikusten bat banak adu zer. Eh? Bigarren motu hori. Hau, os hau. Os hori. Bai. Hori erosi nun bigarren eskutikan, lezakatu bat ere. Bai. Joan gara ondora pixkotik ikuste datu, ze ikusi behar dugu bat danaka, zer nolako polita diren, bai. Zer eta zuken dituzu, zar berritu, eta konpondu ze, zein marzitzaio. Ni konpondu gehiago zera, ze mekanika asunturek esnekin nire dago zera, tallerre gara eman. Ja, tallerre, mire, bueno, zuk eroz dituzu likan, eta ibera zer. Zerrekin, zerandakakin, bai. Horrekin, eta anaia ere bai, horre bitzekin. Neatiak ere lehen da biziko motu ustez, horza bat izan duzu, eh? Arepa, zeke, arepa, daki mekanika. Bai, bai, bai. Nik ustaki mekanika. Bueno, pues... Erosi eta ibili. Ibili eta... Joan engar ikusten bat banak eta pixkot azaldu zer nolako motu diren, eta noizku diren, eta pixkot jakiteko dena, bai? Bena, guazen, ikus bertxiko bat banaka. Bale, bale. Bueno, Jose Antonio, osa 125. Osa 125 palillo. Izen pollita dek, palillos. Bola, bola, zen nago. Eta hau erosi nuen, bi erren zutikan, pues, bueno, ongi biltzen zela, eta, bueno, bai. Zera zen, baina, bai, ibiltzen zen ongi, baina nahi guen nuen, piskot gixi ibiltzeko, eta nuen, hau duken duen. Hau duken duzen nuen? Bai, ez nuen ibili, igual, urte bat ez, nuen ibili. Ahi zez? Zendu. Hau izan zen zure bi erren motua? Bi erren motua, bi erren motua. Lehen bizikoa zen, zirologo. Bai. Hau zen bigarren motua. Hau bigarrena, osa bat. Eta horrekin ja, desaparezitxo zen motua, ez dakit norre joan zen. Semper autoskolekua haizun tailako dezaken, haire saldu nion, izak nekena. Ja. Nion, hau ikarri ongi dago, eh? Dena... Bai, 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 bai. Dago, ahitzungi, eh? Ahitzungi, eskizu. Ja, ahitzungi dago, hau. Rai bat ere, eh? Bai, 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 bai. Ero gari dago, eh? Ibili ikien da, pero ite bote dena pasatu da, eh? Dena pasatu? Dena pasatu da, dokumentu okinak dena kortzio ditxin, eh? Zu, motu guzioken dokumentu dena nahi zain, Dena, goztazeten motu bakotxena dokumentazionik atitzea, mili algo euros. Bai, eh? Bakotxena batzatzen. Eta zer, Zaragozatik egin ingeniero bat dutzen, denek verifikatzera motorra, numero, denak. Den, eta... Hori, hori, jantzi honek egin ziten. Bai, bai, bai. Eta ziren, eta hori, denek hori inetire. Osa, denak juzu... Oain dira, denak... Registratuk, eta denak... Baina, mendik egin egun urte moron, hori, industria joan, paper hori egin, en matxa. Eta taitzen al. Bai. Ze majo, guztukin patatuk, eh? Ikarrizko guztukin eta... Bai, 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 bai. Hemen ere batzuzu ikarrizko ordu pilek sartu? Gut? Orduk. Orduk pilek. Ah, bueno, orduk. Gauz bat dela eta bertzi dela eta... Baina, beste ungo zilea da eta... Bueno, orduk zu. Zein postu. Zu, ostatun ez baitzu denbori pasatzen zari? Ostatun ez, sekule inoetan. Beti otan. Bueno, denbora sobera. Ah, ez ez, ordukin ez da problemika. Gero, hirugarren motu zein izan zenon? Moto Montesa, Brio 81. Izen polita zituzten, eh? Bate palillos, bestia Brio... Hori ateizen, orto, paperaretan orto. Hori erosten, ateizenen motu hori denak horreri behira. Zen polita, demoretan, kolorio, más o menos hori, hola. Berdi hori. Tu bitu eskapi hori, tin, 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 baina. Gauza bat, polita zen ibiltzeko. Zertu, soñu polita. Soñu polita, ibiltzeko, ba. Zora garria. Dira uniken ibiltzeko de ahiz polita. Ahiz polita. Guazen ondora, ikustela. Vale. Guazen. Hau zen 125 goa. Hau da, 125. Eta kolorire mantentzen da... Exacto. Originala. Originala. Ze gauza, eh? Da. Bueno, originala da, eta... Bueno, honek... honek... Izo, matrikula berreia dira, bineo... Hola, eta izan motua, matrikula hor. Bi, hor bile pakarra zire hor antzini dutenak. Gero beste motuk ez dute antzini. Dene jarri zuten ja biakale. Dene kibilkate. Hori hor bile pakarra zire. Eta honekin ere izan nikion... Ba, maso menos, esakto ditzen bineo bi urte dola. Beste bi urte dola intzin joan. Bai. Bi urte da eskaxak iba. Eta gero erosen hor...
Horren guaura, azkenik urtik edekin. Horrekin, horrekin ja gustero eta urte ero. Ba, guau, hori bizitzen. Ba, ze potentzio. Ba, ez. Ze polita hori eta ze kolore berezia, eh? Ba, eh? Ze kolore berezia, berde... Hau ni hori pintatu da. Ze majo. Ez da hongi pintatu, egin hon pizkoat, pintatu pizkoat kolorio beltza, pizkoat jaspetu gozala. Kontraste pizko nezen honi. Nire ideak pizkoat egin ditu. Horretzen zine, eski nola zen kolori eta... Ba, horko, kolori zen horkoa, anun, zera paperi eta, bueno, más o menos adein. Horain ikusko dugu iru errena? Iru errena. Lehenbizukoa inazuk. Bai, hori laugarrena. Hau, klaro, hau bigarrena, hau irugarrena eta hori laugarrena. Hori laugarrena. Dira laurek nik ibili. Bai. Hori ibili dut, bineo ez aimezte. Hori ibili dut, gero jubilatu eta gero. Fisko, bote bat ematzen dola. Bultako e. Bultako e. Hori ez da ibilia... Gero hau. Hau da... Honekin nien ikon azkeneko urtik. Nekin. Azkeneko urtik honekin. Hau... Ditzen dena, ahitzongi, ahitzongi. Hau zenbatuko da? 200. Ja. 216 kaballos. Claro. Mase zaldi betu, bueno. Hau bizitzen, gero, horik egin edez moldatzen nintzen, beti lantik gara lietu, eta ez zera beri, bineo. Honek ez ziren sekulen utzi, karreteren... Sekula. Aberi bat zerrabak egin, sekula. Dibin nintzen, Frantzira lanara, Donostira, Astigarra, bueno, hainbeste lekutan lo dibiltzekin. Bai, bai, bai. Eta behin ez, arazorikantan. Sekulen, beti arrakatu eta maztia, arrakatu eta maztia. Beti ongi. Horrekin honiz balidu, eh? Bultako zen ahitzona, gogorra, bobo. Ahitzona, eh? Ateak ere, bultako atizan duzu, nion trialesko egitikan bat. Bo, segura. Arek izaiten zen ikarri gorra arrankatzeko. Arrankatzeko, bai. Gero behin ibiltzen mazua guna arrankatzen izaiten. Ozu, nongi, ez, nion, izaiten zen... Bai, gogorra. Emaiterekoan gogorra izaiten zen. Gogorra guzaren Ducati. Ducati izaten zen, ez da petako. Kristen Ducati batera. Baite izan duzu, nion? Izan duzu, eta... Gaizki biltzen zen arrankatzeko, eta mekabain lezako batek... Me he soberto, no sé, no lo he soberto, pero es injusto. ¡Joder, un patio! ¿Salduque? ¡No jodas! ¡Salduque no! ¿Nada, dime no? ¿Salduque? ¿Hartú te saldó? ¿Vale? ¿Gostaría ser igual, iru mil euros de gexio gostaría, no? Ya. Papelic te cabeña zen, erosia hola, te quedas que no hace bestia, eta la un mil euros para chiste. Me caso. Es un gandú, más o menos, haré que no guiate zen. Ya. Hau, ze urtetako motu da? Ze urtetakoa? Hau, del año 62. Hau, 62koa. Papel hona zein dugu? Espeto. Eta egit, behin utzi zein dugu. Bueno, gero hartuko dugu. Hanik uskuzan. Hau, 62koa. Ez, el 200. Bai. Esto se fabriko del año 62 al 66. Ja. Uztet, lau uste zantzitzen horrik. Hau, atezen 62-en, eta nik erosinu segidu. Segidan, ateri hor duko? Semper... I, atei du joan 200 bat, pero... Ero garrila. Ero garrila, pinua. Ibiltzeko, ez velozia honitzen bitzu. Ez, disfrutezeko. 70-80 ibiltzen duko, zera bazala, eta galdek indarra kristona. 200, amaz izan dei, bera, kristona bai. Baina, kar. Ekarrak hori nireteko behar dut. Baina, behar dut zeidun. Berte jugetia. Horre hori, eta ja, arekin, karne, eskotxiro zuen bitazten arekin nire. Ja, ze majo. Gero, pene mantzeten nora saldurion. Ba, ez da nori saldurion gainera? Inazio teretxea, antzaba. Horre egin salduzen ia? Ekarrekin egin egin errenten egin lani. Ai, ba. Horek, horrekin orduan ihertzen pixketa zein, eta gure atzatai zen lan. Induzazio gari ginen, gure atzatai, behin nik arrozketore, eta gero ez dakit zein zen, gero baina galdetik ez. Oain ez dakit non da bilan, ez dakit ahen berdikak, galdu edut. Ja. Eta ari saldu nien. Gero pena non saldua. Seguro. Atxatu behar nola. Atxakere... Gero agertu zen, pero esno. Seguro. Atxakere ikusko balitzuzke horrein. Disfrutatuko zen, eh, atxak? Bai, seguro, bai, seguro. Atxak, beti denik izan dut daitere, mozundeko eta... Arek, seguro baiet. Bai, ega, ententzen dut, nik egon nik egon. Nik ibiltzi eusazutzen, ibiltzeko bai, nire gogunik ezak ez.
bat ere perez erigen ibiltzeko, ez? Baina, baina, guazen, baina, baina. Gaino, bali guztu nun kompainia beti segitzen zuzera. Igual, mi lago, laguna zatien oso mediko, eta guazen goizutera. Arekin? Etzen kilometro erikan, ea, ema? Ea! Sei. Venga, urrengua motu da, zein duzu ira usteko. Hore gura, hau, honekin batin erosen urura. Ura, eta, bueno, ura ez urra emezti bitiz, hau, ibizten zero ekio, medi duk, no? Eta gero bestiok ez, eta haure igual, haure ez no zuti bizi. Bultako hori. Bulta bat igual, hemen dira antxairea eta ibiziz, bastante bulta bat egiteko, horrekin. Eta hau ez zuti bizi, hori ez, hori erosi eta txato. Hori kolezio modu ondo erositzen du, gustatzen zitzaizelako eta? Eta hori pintatu, zeunik pintatu da? Ez ez. Hori ez? Neunek ez. Ah, hemen batzutzu batzen? Petatu hori eta jarri. Bai, bai, bueno, nahi dutaren erosia... Bai, bai, hori osesek entzun dena, desmontatu dena, pentatu, kromatu du eskapik, eta denek ina da. Erosizun ulikan, zahon dena... Zahon desastre. Horregatik gantza. Dena bializun un... Zarra erritzera eta... Paratu zuen... Kolore originalekin, ez? Bai, bai. Originala, hona zen. Den-den-dena, bere pegatina. Horizen originala eta urare bai. Daun bazala, ural, nik nuna izan exaktamente iguala. Eta nik saldu nion, ura Donostiako bat ere, deitzen zuen lana... Guarda de... ez dakite, bajera hundi batzutar. Guarda modun da ditzen zen? Guarda, gabaz egin zuen, eta baita... Incendio bat ez egin horren sobretu zela, eta bere eskautu zen pot milagro eta errezen motu. Motu erre, bueno. Pot milagro sobretu zela. Zuretako orain hemen kontzia motu okta ze... Nerezat, ura ben pin ez nuko salduko, oain eskintzen eta 10.000 euro, ez du gara, hori gostari izan ez da, paperak egin eta denekin igual, 3.000, 3.000 edo horko bat, 3.000 ingurure. Oaina, 10.000 egintzen dut, ez du salduko. Ez du salduko. Horrek zuri maiten izun poz hori horre. Ez ez, hori izan da nire asireko motu bat, enik hori ez dut inore hori zutu kontuko. Bizi nizien bitxartin hemen horren da. Zuk hemen hau ikustia. Oka, hemen nire eta... Zure bizi izan dako bat, zure ilusio eta zure horrek beteko zutu. Oain, zuertzen da behar lagun batek okasione bat zerbaiteko otoko bat nahi dut, enik ez tek jauz egiten. Bueno, saldu igual ez nireko inen, erreklaman bai. Ja. Saldu inaren emanen niko, iretzat, iretzat. Zu gainera, semik ere ikarri abizionatu zuzu, mototara eta kotxetara eta katxarro guztietara. Kara, bai, ja. Ni beti denek hemen txikitetik ibil nahiz. Bizikletak, bueno, iretzen dira, buah. Zuna batura. Ni txikitetik beti... Hemen egon du nahiz, hemen itxin diostatzen eta... Badakizu, gureba behia, badakizu. Eta beti denik izautu jut. Motu honak, kotxe honak, bizikletak ere beti honak. Bizikletak eurek, ze bizikletak jostu, oin irurek ibiltzen dira. Gu beti biltzen ginen, eskaisa atzuken bizikleta eskaisa eta denak hautsi. Zerdeko itxina afizionorika, zen afizionorika eta, bueno... Zek hemen dena izaitzen zuten. Hemen afizionia zen eta ura gustatzen zuten. Ez ziren ostatu nire batean, ez ziren mozkortzen, ez zuten inok ez dugu fumatzen, ez dugu inok jauz egiten, pero... Nion kotxetara eta mototara? Bueno, obila duk hori. Bai, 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 bai. Eta, zekit, hola pasatu zaio. Hola sortatu da eta... Hola pasatu da, oza, hola pasatu da. Aizu, Jose Antonio, moton baton bat igual, gero iso arrankatuko dugu. Arrankatu igual baton bat entzuteko ze nolako sonju polita duen do, baton bat imaz dugu gero. Ok zindira arrankatu, eh? Nion igual baton bat, ura egin du gero xo arrankatu igual. Bai, gero, haitik urdu zer nolako, izan zu zukere gugua pixko eta haitziko zer nolako sonju polita duen. Haitik urte gara, kanpura eta kanpura arrankatu. Naizuna, gero hori arrankatu behar dugu. Bai, hori bai, hori arrankatu. Gero xo egin du. Hori bai. Gaztiok, inbardire pixkot gara. Eran... Gasolina zaharrak inbestan joken du. Denak, depozitu guztu eta berriinek paratu da inberdire. Ez zantzu, pasatu nire burutan gainera. Ez, lasai nion. Nire pixkoak garbitu ingintzen lagare, garbitu, eta, bueno, ez nekin... Aitzungi. Pois hori, ez dakit, gehiago ze... Izan du da, Jose Antonio, placer bat. Egitan,
Una tutora, bai, bai, zurekin so, pixko teotia. Aizu, niretzat ere, bai, zekan ja, zu, nagozpen, itxeku bazala gara, jode, nondik enez. Ta, ni... Ez dizu, ordu, lehenko nire dantzen, bai, nahi zu bezala, ez nekin zeftzen, josure. Ez ez, etorri gara, itxeku eta... Itxeku jende batek, oa, zamezen, kanpotik ez dudik matzu, ba, ez dakin nordik, ez. Ez ez, nio. Igual, egon, nio, no, ez duz emate barik, nio. Ez ez, no tengo ganas. Pues... Nio, nio, ez ez, egon duen ez ikagarri gustra, egita. Bale, bai, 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 eta... Nire, bai, eta gaina, eso, aspaldin ezkenien. Batre! Ezka aspaldiko. Ni azkerko noitzen ez zuk... Zenbaz aldi azke... Bueno, behin mila eta... Bai. Zuzun bizkotxo otzuk egin jakiz. Bitxe, zer noitzen? Zer noitzen, ekatzen nintzen bizkotxo. Ba, bai. Jo ni zeini maza izan duen ez. Zuzun, nire bizkotxo gara, ez dakit... Bai, bai, zer noitzen. Aztia baina ikan karago, igual, oi, ez da, azpitik endala. Bai. Eta, Ekatzen bizkotxo, itxi zionek egin jau, amakito. Ez dizen horretzen. Bai, bai, bidu iru bat ez. Ah, bai, tortzen ditzen. Ahi ba. Gari gaztu, euskari. Ez dizen horretzen. Bai, bai. Ni urtaz ez nahi dizen, ni bakzu zetan horretzen ezen. Zenbat aldiz afaltzen honen hemen. Bokadillo txistorrakin dozertzen, ni pasatzen dituen hemen orduk, eta orduk, eta orduk. Arrasetan izakikin, edo marratzen, margotzen edo pintatzen. Gema, bertze, alaba, arekin, muñekekin tai estatzen, hori horretzen ez beti, zuek niri tratatu nahuzu hemen, hobe ezin zen modu. Nik uste baiet, nik nintzen inok gustatzen zeten dena ongi pasatzea hau da. Horik, jo horrek eta azkutzea, akadesan horrek, beti, Antoniko hiltzenen, idurik elditzen ziren nintzen dios gabe eta, bueno, Jaime akinta horretzen ez. Ura ditzen zen, plantxan dozeron eta niri utzi, behin plantxa. Bo, jazta, pentsatzen altzun, ni zein izanen plantxekin ez. Gona bat, eta bo, ni gona utzi, eta ni zoaz, nire plantxa bero eru eta gonakin, atzen dut, ni zoaz zertan ariko nintzen, joan nintzelikan mi golko triangulo bat gona. Ui, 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 ura zen, manerikan zuzentzeko ez, tapatzeko eta ez dozentzeko. Eta behin uketxu plantxa zuen itxin, eta gerra nintzen, gona eta katxarra ikusiko. Mira, bizkotxoz, ez nintzen horretzen, mi horretaz bai horretzen ez. Ni beti horretzen ez horretan. Izia rekartu eta, joa, jatu. Non dik zenun jamea, jode, guztu da. Bueno, bueno, pues pasen ez. Bire da iru aldiz. Ah, bai, eh? Jo, bai. Ni ikar imarja nahi zordo. Hombre, seguro. Ez nahi zorto zordo izan ez. Pero bueno, bueno. Aizu, aiztin erran bazala. Ustez ja, maen du, despedida programari. Vale, orde nahizu atentzia eta... Gero arrankatuko du ja, soen jokin eta... Inen du ja, agurra. Lehenbiziko goza, eskerrak eman. Aiztin erran duzten bazala, placer bat izan duzu egin betia. Xantonio, eskerrak asko nitz. Aizan gira, balde, balde. Eskerrak asko, zaitzatzen, bueno. Eta zuri ere, goz erdina, eskerrak asko nitz horre gotiatikan. Gaurko eskubegi sormen bizi hemen utziko dugu, espero dut zuen gustukoa izana. Ongi izan, animo, eta zaindu, arrankatu behar dugu motu hau zer nolako soinu egiten duen, eta disfrutatu dezazuen. Jogos Antonio, arrankatzen duen orain. Baina, hantzen egin du, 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 hantzen egin du